Bilbo Zaharra forunera, gure forun honetara. Hitz batzuk esango ditut, gaurko ekitaldi honen historia zein dan kontatzeko edo pizkat kokatzeko. Horretarako komeni zait pizkat bereiztea alde batetik Bilbo Zaharra euskaltegia eta beste alde batetik foruna, Bilbo Zaharra forun kulturgunea. Izan ere, euskaltegiak alde batetik badira urte batzuk antolatzen duela kursoaren amaieran jai bat. Ikasleen jaia deitzen dena. Eta jai horren helburua, kurso amaieran egiten den jai horren helburua da ikasleen lana saritzea edo ikasleek euskara ikasteko, gure hizkuntza ikasteko egiten duten alegina eta esfortzua nolabait saritzea eta omentzea. Hori alde batetik. Eta jai hori, euskaltegiak antolatzen duen jai hori, nola antolatzen da, edo nola egiten du euskaltegiak, egun batean, kurso amaierako egun horretan, alde batetik, goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 irakurketa etengabe bat eginez, eta arratsaldeko 8:00 aurrera kontzertu, musika, dantza edo beste horrelako ekitaldi bat antolatuz. Irakurketa jarraiki edo etengabe hori iaz hasi ginen egiten eta hasi ginen nunbaitetik jo behar zan eta hasi ginen Axularren gero irakurriz. Eta hartu gendun klasikoen bidea. Hori da bide bat ez dakiguna noraino iraungo duan, noraino emango duan, baina handik hasi ginen Axularren gerorekin eta beraz urrengo pausua geroren atzetik, egon ginen baita pentsatzen errepikatu edo aldatu, baina azkenean Peru abarka, bai? Orduan hori da euskaltegiak jaia, ikasleen jaia antolatzeko segitu duen bidea, irakurketa eta gero ondoren kasu honetan aurten Peru abarka irakurriko danez, Peru abarkarekin pizkat bat datorren zera izan zitekela dala erromeria, eta orduan atzaldeko 8:00 aurrera erromeria egongo da Arriagako plaza. Baina hori dana ekainaren 18an izango da. Orduan guk forunetik, kulturgunetik, iaz antolatu genituen hitzaldi batzuk irakurketa hori kokatzeko. Eta hemen batzuk egon zineten eta antolatu gendun aurtengoa bezala berdin. 3 jardunaldi. Hasieratik ez zegoen pentsatuta, baina gerora ikusita hitzaldi haiek nolako harrera eduki zuten, pentsatu dugu merezi zuela transkribatu eta publikatzea. Eta horretan jardun dugu, eta liburu hori oraindik ez dago kalean, baina irakurketa baino lehen egongo da, eta irakurketan hilaren 18an irakurle bakoitzari oparitu egingo zaio. Eta zuei hitzaldietara etortzen zareten hori ere bai. Kontua da, azkenengo hitzaldirako, nik uste dut, Angel Lertxundiren eta Yolanda Arretaren hitzaldirako liburu hori hemen egongo dala, baina ez baduzue lortzen, badukazue irakurketa egunean joan Arriagara, eta han lortuko duzue iazko hitzaldien liburua, Axularren liburua. Horrez gain, hor erakusketa xume bat antolatu dugu, Peru abarkaren edizioekin eta esku iskriburen batekin, gauza kurioso bat, honen osagarri. Eta besterik gabe, Peru abarka eta Mogel, eta gure gonbidatuak, Adolfo Arejita eta Xavier Kaltzakorta.
danok dakigu bizkaieraren kontu hori, eta nola, nik hemen zerbait esan behar badut, egin beharko nuke baita ere euskaltegitik autokritika moduko zera bat ere bai, ez? Nola, bai irakaskuntzatik eta bai zera askotan bizkaiera egondan desterratuta aspaldiko urtietan, eta zorionez esango nukenik, baina gaur egun hori zuzentzeko moduan gaudela uste dut, bizkaieraren presentziak badauka bere tokia, dudari gabe, eta hori nik uste lortu dala besteak beste, Adolfo Arejita eta Xabier Kaltzakorta bezalako jentearen lanagatik, besterik gabe. Hasi, segur. Ibar Javier hasiko da, zaren antzeko bat prestatu dauelako pixka bat Pedro Abarkaren gainean, eta gero jarraituko da. Bueno, arratzaldeon guztioi, pixkat lehenengo eta behin arratzaldeon eta eskerrik asko ona etortearen. Bizkaiera esan dozu eta nik neure kasua esango dut, minutu erdi baten, nik markinarra naz eta hiru erregistro ditut euskeraz. Bata da etxean amagaz eta lagunekin eta abar egiten dudan hori. Gero ez dakit, Bizkaia euskera pixkat landuagoa edo zainduagoa daukat, eta gero Bilbora etorri nintzenean, eta Bilbora etorri baino lehen ez da estandar horretan ere ibilinaz. Orduan hiru registroak izateak baditu gauza alderdi honak, baina txarrape badituz. Askotan ez dut asmatzen zein dan honena, amagaz egiten dudanean badakit zein egin, ez da. Bizkat jende artera edo azaltzen hazenean batuan ibiltzen az gehienetan, baina gaur Pedro Abarka dala eta zuen bai benagaz eta bai duriagaz Bizkaia euskera landu edo baten egingo dut. Bizkat klasikoen, bizkaitar klasikoen omenez eta ohorez. Bueno, ordutxo batean edo ordutxo luze batean Pedro Abarka gerenganean berba egingo dugu, eta izenburua da Pedro Abarka gaur. Eta Pedro Abarka gaur horrek, halako errestasun bat emoten deust, ze Pedro Abarkak batu gaitu gaur, ez da? Eta nik uste dut, eta ez da nire esana, eta askotan esaten dan kontua da, klasikoak inoiz baino biziago egoten direla, ez da? Hau da, zenbat eta klasikoa hobea izan, hainbat eta bizitza oparoagoa eta bizitza biziagoa dauka, ez da? Eta horren adibidea da, Pedro Abarka behar bada berak orain dela 200 urte, baino gehiago idatzi banean Juan Antonio Mogelek ezeban usteko behar bada hainbeste berba egingo zanik Pedro Abarkaren gainean, eta gure euskal letretan hain bibliografia oparoa daukanik. Oda, benetan Pedro Abarka da euskal letretan bibliografiarik oparoenetako bat daukan liburua. Eta orduan, pixka bat